Ez ginen asko ausartu, nere ondoan zaudenez unai, heldu eskua ez askatu, ez dauden horrei begira egon, edo degunaz gozatu. Diru pixka bat oraindik badeu, eta hori ez da broma. Zu horrelaxe ikusi eta gaur sartu zait zoriona. Esango dute urren bisitan, datozkigunean ona. Viaje baten galduta daude, Aiona eta Amona. Finolis jarri zaigu gure pospolina, umoreak inere nahi duetekina, soilik onartzen dezu txuxena da fina. Ez alda umore ona ola sagaztina, ez alda umore ona ola sagaztina. Bai erronkar kontuak ez dit egiten gaitz, apustuen graziaz konturatu naiz maiz, besotan hartu zazu zabiltzan ez garaiz, eta lortu ezean parrez lertuko naiz, eta lortu ezean parrez lertuko naiz. Soldatak bera eta lan orduak gora, langabe segitzea hobe izango da, horrela badikoa luzerako moda, langabe egotea hartzen da gustora. Eta azkena, zu gustura altzaude duzun lanarekin. Behin esan dizut eta zuk entzuten jakin, gaur eskaintzeko zerbait ez bada.